Bideo honetan 79. ariketa egingo dugu. Honetan eskatzen duzkue biderkagaitan deskonposatzeko emoten dauzku esan polinomioak, hau da faktorizatzea. Orduan argi eduki behar dugu, zer egingo dugu polinomioak faktorizatu behar dugu zanean. Orduan, lehenengo pausua, beti izango da, aztertzaia biderkagai komuna atera aldugun. Bigarren pausua, labur bidezko formulak aztertzea da, guri emango duzkue polinomio bat, eta gu bilatu beharko dugu, ea faktorizatu aldugun, batuketaren karratuaren bidez, kenketaren karratua edo batuketa biderkenketa. Hirugarren pauso izango litzateke, bigarren mailako polinomioa bat bada, bigarren mailako ekuazioen formula erabiltzea. Bai, hauze, betikoa. Eta azkenik, Ruffiniren erregela erabiltzea. Orduan, lehenengo kasu honetan, hirugarren mailako polinomio bat bada, ezin dugu biderkagai komun atera, ez dugu aurkitzen labur bidezko formulen bidez faktorizaziorik, bigarren mailako formula ezin dugu erabili, beraz, Ruffini erabili behar dugu. Orduan, Ruffiniren erregela erabiltzeko, aztertzen dugu azkenengo gaia, minusei, eta aztertzen dugu zeintzuk diren bere zatitzaileak. Orduan, bere zatitzaileak badira plus minus bat, plus minus bi, plus minus hiru, plus minus sei, eta hasiko gara, hasten gara, ipintzen dugu Ruffini, bat, 0 eta minus 6, eta hasiko gineateke egiten, bat bider bat, bi, eta minus lau. Erroa ez da 0, beraz ez dau balio. Probatuko geunke, beste erro posible batekin, minus batekin. Bat, minus bat, 0, 0, 0, 0, eta minus 6, ez da. Eta gauzea da, probatzen dugu zala, zatitzaile guztiekin eta ez dugula lortu. Eta orduan, esaten dugu ezin dugula deskonposatu. Orduan, ariketa honetan, ezin dugu deskonposatu. Horrengo polinomioa x berlau ken x karratu. Orduan, lehenengo pausua izango litzateke biderkagai komuna ateratzea. Eta biderkagai komuna, x karratu, biderkatzen dutzola x karratu ken bat. Orain, labur bidezko formulen bidez, hauze da, x gehi bat, bider x ken bat. Ez duzko eskatzen, erroak, baina, guk aipatuko dugu. Erroak dira, polinomioa 0 egiten dabezan balioak. Orduan, hau 0 izateko, edo x karratu 0 da, edo x gehi bat 0 da, edo x ken bat 0 da. Beraz, zeintzuk dira erroak? Erroa da, x berdin 0. Bikoitza. X gehi bat 0 izateko, x berdin minus bat. Eta x minus bat 0 izateko, x berdin bat. Beraz, erroak izango dira. X berdin 0 bikoitza, x berdin minus bat, eta x berdin bat. Beraz, guztira, lau errodekoz, laugarren mailako polinomioa dalako. Beti ezin dugu zatera erro guztiak, erroak beti ez dira zenbaki errealak. Printzipioz, polinomio batek euki aldauz, bere mailak beste erro. Hurrengoa, izango litzateke, biderkagai komun atera, izango litzateke x karratu, bider bi x, ken, parkatu. Ateratzen bat dugu biderkagai komuna x karratu, izango litzateke bi, ken, iru, x. Orduan, zeintzuk izango ziren, apurretzapu 0, baina hemen. Zeintzuk izango ziren erroak? Erroa izango litzateke. Polinomioa 0 egiten dabezan balioak. X karratu 0 bada, x berdin 0, erroa da, eta erro bikoitza. Eta polinomioa 0 egiteko, bi ken iru x, 0 izan behar da. Bi ken iru x, 0 izan behar da. Eta hemetik bakantzen badugu, x izango da, bi eren. Horrek dira erroak. Orduan daukaguz, bi, beste bat, iru erro.
Urrengo polinomioa. Venga, faktorizatzen badugu, izango litzateke, biderkai komunateraz, 3 bider x karratu, gehi lau x, gehi lau. Vale. Hauze, orain labur bidezko formularen bidez, deskomposatuko geunke, eta izango litzateke 3 bider x gehi bi karratu. Vale? Zeintzuk dira honen erroak? Erroak dira polinomioa 0 egiten dabesan balioak. 3 hor dago, baina kasu honetan ez deuko eraginik. Guk hau 0 egiteko, x gehi bi 0 izan behar da. Eta x gehi bi noiz egiten da 0? X minus bi denean. Beraz, x berdin minus bi, eta berretuta dagoan ez, esan nahi daudala x gehi bi bider x gehi bi. Hau da, erroa birritan errepikatzen dala. Beraz, daukagu erro bikoitza ere bai. Erro bikoitza. Hurrengo apartado interesgarria da. Daukagu laugarren mailako polinomio bat. Orduen, lehenengo pausoa izango litzateke bidarkagai komun ateratzea, x. Orduan, x, bidarkatzen dutxo, x beriru, ken, bi x karratu, ken amaika x, gehi amabi. Horren, jarraitu behar dugu faktorizatzen hirugarren mailako polinomioa. Beraz, Ruffiniren bidez egin behar dugu. Orduan, Ruffini aplikatzeko, ateratzen dugu hirugarren mailako polinomio honen koefizienteak. Orduan izango litzateke. Bat, minus bi, minus amaika eta amabi. Eta aztertzen dugu gai askea, amabi. Orduan bere zatitzaileak, bat minus bat, bi minus bi, iru minus iru. Azten gara errezenatik. Bat. Orduan, bat bider bat, minus bat, minus amabi, 0, sorte uki dugu, eta orduan lortu dugu ja lehenengo erroa. Orduan, lehenengo erroaren bidez, badakigu polinomioaren zatitzailea, izango dela x ken bat. Eta lortu dugun zatidura izango litzateke bestea. Orduan hau izango litzateke x karratu ken x, ken amabi. Orduan idazten dugu polinomioa faktorizatuta, izango litzateke. Daukagun x-a, lengoa, eta orain hirugarren mailako polinomioa geratzen da. X ken bat, bider x karratu ken x, ken amabi. Baina oraindik ez dugu amaitu faktorizazioa. Oraindik bigarren mailako polinomioa jarraitu aldugu deskonposatzen. Eta orduan, jarraitu aldugu Ruffiniren bidez deskonposatzen, bilatzen erroak, edo zuzen, bigarren mailako polinomioa denez, erabili aldugu eta nik hori egingo dut. Iruditzen eta zuzenagoa dela. Batzutan gertatu alda, bigarren mailako formularen emaitzak edo erroak, izatea zenbaki errealak edo baita zatikiak, eta Ruffiniren bidez guk ez dakiguz lortzen. Orduan, egingo duguna izango da bigarren mailako formula erabili. Orduan, egingo dugu x karratu ken x ken amabi, berdin 0 ekuazioak, eren formula erabiltzea. Minus b, plus minus, erro, b karratu minus lau ac, zati bi, badakigu zein dan. Orduan, izango litzateke, minus minus bat, plus minus, erro, bat karratu, bat, minus lau, bider bat, bider, minus amabi. Orduan, zati bi. Orduan izango litzateke lau bider amabi berrogeta sortzi gehi bat berrogeta bederatzi. Beraz, bat plus minus erro berrogeta bederatzi, zati bi. Eta hori izango litzateke, bat gehi zazpi sortzi zati bi lau, eta bigarren emaitza, bat ken zazpi ken sei, minus sei zati bi minus iru. Honek esan nahi dau, faktorizatzen badugu, bigarren mailako polinomio honek deskonposatzen dara x ken lau bider x gehi irurekin. Orduan, joaten gara hasierara, hemen deskonposatzen gengozan hasierako polinomioa,
eta izango litzateke. Lehen aurretik eduki dugu x bider x ken bat, eta bigarren mailako polinomio hau deskonposatu dugu orain formularen bidez, eta geratzen jako x ken lau bider x gehi hiru. Vale? Eta hau izango litzateke polinomioa faktorizatuta. Galdetuko eben zeintzuk diren erroak, erroak dira polinomioa 0 egiten dabezan balioak. Vale? Orduan, x 0 bada, hortxe dekogu lehenengo erroa, x berdin 0. Bigarrenetik, x minus bat, x ken bat 0 bada, bigarren erroa, x berdin bat. X ken lau 0 bada, hirugarren erroa, barkatu. X berdin lau. Eta x gehi hiru 0 bada, laugarren erroa, x berdin minus hiru. Lehenengo erroa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Lau erro dekoz, laugarren mailako polinomioa bat dalako. Asko jota, lau erro aurkitu aldoguz.